Kaixo, ni Ender naiz, arrota bizirik xolfirmeko taldekoa. Bideo ikusi baino lehen, benetan gomendatzen dizuegu, beste bideoa lehenengoz ikusi bideo hau spoilerazko ukiko dituelako. Orain bai, hasiko gara. Eta hasi zenean oso emozionatuta geuden batzutan gehiegi. Plana Euskaditik bidai oso handia egitea zen. Gernikatik joan, Bermeotik joan, eta bueno, ezin zen egin eta honekin geratu ginen. Ere bai ondo dago, baina gustatuko litzaiguke egun batean bideo originala egitea. Bideoa grabatu baino lehen informazioa bilatu genuen Euskal Patrimoniari buruz ideiak hartzeko. Naizen adibidez, berriaren titularra ikustean Alainen pertsonaiaren ideia bururatu zitzaigun. Hasieran ez genekin nora joan, baina azkenean Museo Maritimora joan ginen. Gidoi bat idatzi genuen eta gidoia bukatzean Museo Maritimora joan ginen grabatzera. Eta han geudenean mutil bat azaldu zigun historia guztia eta harrituta geratu ginen. Eta oso atsegina izan zen, etorri zen mutil bat, dena azaldu zuen ze gomendatzen zuen grabatzea, eta hori grabatu ginen. Eta ere bai eduki dugu toma deskartatu eta faltsu asko eta divertigarriak, hemen erakutsiko dizuegu adibide batzuk. ¿Qué hace una manzana en un árbol? Se agarra. Jakinda, uste dut pasatu zarela kafegaz, Zure inguruan ganik. Inguruan, ¿Qué haces? Bueno, nire ustez proiektu hau oso interesgarri izan da, baita ere polita. Hala nola, talde moduan aurrera eman ditugu zailtasunak eta nire ustez oso lan polita egin dugu eta oso txukun. Esperientzia oso polita bat izan da, eta asko gustatu zait grabatzea. Agian denbora gehiago edo rekurso gehiago izango bagenu, uste dut bideo oso ona bat grabatuko ginukela. Gernikara joaten, Bermeora joaten, edozein lekutara joaten. Guk ideia oso onak nuelako hasieran. Ni proiektu egiten gustura egon naiz, asko ikasi dut Euskal herriaren historiari buruz eta asko gustatu zait. Eta gustura egon naiz nire taldearekin eta proiektua grabatzen.